Kaixo guztioi, bideo honetan 2000 urteko uztailan agertu zen ariketa bat egingo dugu, higidura harmoniko sinplearekin zerikusia daukana. Esaten digute partikula bat bere ibilbidearen mutur batean hasten dela egiten. Gogoratu higidura harmonikoa sinplean daukagula oreka posizio bat, eta muturrak direla plus A eta minus A, non A amplitudea den, bai? Zentrotik daukan distantzia maksimoa. Basaten digute hasieran egongo dela mutur batean. Guk erabakiko dugu mutur positiboan egotea, baina negatiboan egiten bauzue oso antzeko ariketa, azkenean emaitze berdinak lortuko genituzke. Zelan adierazten da datu hori? Basaten dugu isa posizioaren ekuazioa 0 denean, hau da, teren balioa 0 denean, bere balioa A izango dela. Bale, eta gero erabiliko dugu. Bestetik, esaten digu, higidura harmoniko simplea osatzen duela. Hau guztia erabili dezakegu, o hau esaten duelako higidura harmoniko simplea erabiltzen duela. Higidura harmoniko simplean, bideoetan gu joan gara saltzen malguki horizontal batekin. Badaude sistema fisiko asko higidura harmoniko simplearekin higitzen direnak. Gu beti erabiliko dugu hau, irudi bezala, ez du esan nahi gure ariketan malgukia eta kutsa dagoenik, baina erabiliko dugu hobeto ikusteko edo irudikatzeko. Beraz, gure kutsa plus A posizioan hasiko zen. Esaten digu 0,1 segundu behar du ibilbidearen zentrora heltzeko, bere oreka posiziora heltzeko, beraz. Hemen hasten da eta 0,1 segundu igaro direnean erdira da. Hori datu bezala horrela adieraziko dugu. Isa 0,1 segundu denean erdian egongo dela. Eta azkenik esaten digute, bi posizioen arteko distantzia 0,2 metrokoa dela. Hau da, muturra eta zentroaren arteko distantzia 0,2 metrokoa dela. Eta ikusten dut hemen, datua jasotzerakoan akatsa izan duela, idatzi durako 2 metro. Eta izatez idatzi barko genukena zen 0,2 metro. Bale, ariketa hau egiteko modu ezberdinak daude, nik erabiliko dut bat nahiko orokorra dena eta erabili daitekena, egoera ezberdinetan, bale? Beti bezala, beti agertzen dira ideia zoriontzuak, horrek bidea asko laburtzen du, baina bere arazoa da, ez badaukazu idei zoriontzu hori, nolabaiteko metodo edo mekanika bat izan behar duzu ariketa basteko, eta kasu honetan hori da alduko duguna. Ikusten dugunez, hau da gure partikularen posizio ekuazioa, berda? A bider sinu omega t gehi phi 0. Hemen ikusten dugu dauzkagula nahiko ezagun A, omega eta phi 0. Hiru ezagun. Eta ematen dizkigute hiru datu. Hiru datu horiekin saiatuko gara ekuazio hau osatzen. Hau da, ez ezagunak kentzen. Eta behin ja daukagunean gure ekuazioa guztiz idatzita, edo ahalik eta gehien idatzita, hasiko gara ariketa egiten. Beraz, nire lehenengo gomendapena aurrelako ariketak egiterakoan da, erabili datu guztiak zuen ekuazioa ahalik eta ez ezagun gutxien izateko. Batzuetan ez ezaguna geratuko dira, baina ahalik eta gutxien geratzeko. Eta behin hori daukazuenean, ja hasi ariketak egiten. Bestela, atal bat egiten nagoenean, derrepente datu erabiltzen dut, hor naste borraztea agertzen zaigu. Beraz, hemetik abiatuta eta hiru datu hauekin ikusiko dugu zer egin dezakegun. Hasiko gara azkenengo baldintzatik errezena delako. Esaten digute, hemen esaten du, posizio bi hauen arteko distantzia 0,2 metrokoa dela. Horrek esan nahi du muturra eta oreka posizioaren arteko distantzia 0,2 metrokoa dela, baina hain zuzen ere hori da amplitudearen definizioa. Gogoratu amplitudea dela zentrotik muturretara dagoen distantzia. Beraz, ja badakigu A 0,2 metrokoa dela. Beraz, gomendatzen dizuena da, behin hau daukazuenean, zuzenean sartzen dugu gure ekuazioan. Beraz, ja gure oreka posizioa izango da. A jarri barrean jarriko dugu 0,2 sinu omega t gehi phi 0. Jakendu dugu A eta jarri dugu 0,2. Erabili dugulako lehenengo baldintza. Bigarren baldintza esaten dugu hasierako posizioan mutur batean dagoela. Zeran sartzen dugu hori gure ekuazioa? T berdin 0 denean, isa 0 eta isa t berdin 0 sinonimoak dira, modu bietan idatzi dezakezue. Bale, orduan, t dagoen lekuan jartzen badugu 0, omega bider 0, 0 geratuko zaigu, hau joaten zaigu, eta phi 0 bakarri geratuko zaigu. Beraz, ekuazio hau, eman behar dugu, A, bale, 0,2 sinu phi 0, 0,2, 0,2 zati 0,2 joan egiten dira, eta hemen bat geratzen zaigu, eta orduan, phi 0-ren sinua bat balio du, eta biltzen dugu arko sinua, edo zuzenean ezagutzen baduzue, izango da, pi zati bi. Beraz, ja baita ere, ezagutzen dugu hasierako fasea. Gogoratu, hasierako egoerari buruzko informazioa ematen digutenean, normalean lortuko duguna dela hasierako fasea. Beraz, ja daukagu amplitudearen balioa eta hasierako fasearen balioa. Eta erabiliko dugu hirugarren baldintza. Hirugarren baldintzarekin esaten digute t berdin 0,1 denean bere posizioa 0 izango dela, bai.
oreka posiziora edo zentrura bueltatzen delako. Egiten dugu berdina, T agertzen den lekuan jartzen dugu 0,1, bai, erabiltzen dugu amplitudea eta zeroko fasearen balioak, aurretik lortu ditugunak, berdin 0, bale. Orduan, omega bider 0,1 bihur dut omega zati 10, eta hau guztia 0 izaten nahi badugu, orduan horrek izan nahi du, honek 0 balio izan behar duela, ezta? Beraz, sinu hemen agertzen dena, berdin 0. Zeran lortu dezakegu hau 0 izatea, bale? Gure esfera goniometrikoan gu badakigu sinuaren balioak 0 izateko izan behar da fasea hau denean edo fasea hau denean. Horrek izan nahi du, lortu behar duguna da argumentua edo fasea izatea 0 bipi edo piren berdina, ezta? Ze horietan, hau 0 balio badauka, sinua 0 balio du. Pi balio badu, 0 balio du sinua. Eta bi pi balio badu, berriz ere sinua 0 balio du. Zeran erabaki hoien artean, gu ikusi dugu hasierako fasea pi zati bizela, ezta? Horrek izan nahi du gure sistema fisikoa emetik hasten dela egitzen, hau dela bere fasea. Orduan, zein izango da hurrengo puntua zeinetan sinua anulatuko den? Emetik hasten da, orduan hurrengoa goratu birak horrela ematen ditugula. Beraz, hurrengo lekua zeinetan sinua 0 balio duen izango da fasea pi denean. Orduan, lortu behar duguna da fase hau guztia pi izatea. Hori honela idatziko dugu. Beraz, berdintza hori jartzerakoan, pasatzen dugu hau bestaldera, piken pi zati bi, eta orduan omega zati 10 da, pi zati bi, mugitzen dugu 10 gora biderkatzen, eta geratzen zaigu omegaren balioa izango dela 5pi. Lortu dugu aurretik fi 0a, eta falta zitzaigun bakarra zen 5pi. Horrek izan nahi du, ja lortu dugula gure posizio ekuazioa guzti zehaztuta izatea. Hasieran genituen 3 ezezagunak kendu ditugu gure 3 baldintzak egiten. Beraz, idatziko dugu gure ekuazioa datuekin eta joango gara ja atalak egaztera. Eskatzen diguten gauza da higiduraren periodoa eta pultsazioa. Goratu pultsazioa, frekuentzia edo maiztasuna, 3rek egiten diotela aipamena F-eri. Vale. Gauzatxo oso askar bat. Aurreko gunean, klasean nengoela, ariketa hau ebazten geundela, hau idatzi nuen arbelean esateko tripleta bat dela, ze bat ezagutzen ditugunean beste biak kalkulatzeko erramintak ditugula, hau da. 3 hauetatik bat ezagutzearekin nahikoa da beste 3 ezagutzeko. Eta gero beste irakasle batzuk sartu ziren klase horretara, eta ikusuten hau idatzita arbelean. Eta esan zuten, eta ni galdetu nien, bakizu zer den hau, eta baten erantzun esaten, bai, what the fuck, ingeles esaten dena. Eta, iruditu zitzaidan nahiko egoera erraza 3 hauek goratzeko, bai, what the fuck, orduan, horrezan nahi du, bat ezagutzen den badizu, beste biak ezagutzen dituzula. Eta da, arau mnemotekniko bat 3 horiek ezagutzeko. Baliagarria izan daitekena. 3 hauetatik zein da ezagutzen duguna? Omega, lehen kalkulatu dugulako, ezta? 5pi radian zati segundu. Orduan, gogora ekarri barko ditugu T eta F-ren formulak omegarekin erlazionatzen dituguna, horaterako daukagu bideo bat zeinetan periodoa, pultsazio eta bidadera angelua arrasaltzen dugun, begiratzen duzuen ondik datorren gauza bakoitza, eta hemen zuzenean erabiliko ditugu. Gogoratu periodoa dela 2pi zati omega, jartzen dugu gure omegaren balioa, eta lortzen dugu, periodoa dela 0,4 segundu. 0,4 segundutan gure sistemak egingo du osilazio oso bat. Eta kalkulatzeko kasunetan pultsazioa, egin bar dugu periodoaren alderantzizkoa, nik erabili dut zatikiaren balioa, zergatik zatikiaren alderantzizkoa azkenean delako zenbakitzaia eta izandatzaia lekuz aldatzea. Beraz lortzen dugu 5 zati bi. 5 zati bi da 2,5, eta goratu ertzetan adierazten dugula, beraz gure pultsazio izango da 2,5 ertz. Bigarren atalean eskatzen digute jakitea non dagoen partikularen posizioa T berdin bat segundu denen. Erabiltzen dugu gure posizioaren ekuazioa eta T dagoen lekuan jartzen dugu bat. Beraz hau geratzen zaigu. Zelan jakingo dugu zein den sinu 5pi gehi pi zati bi? Bi aukera. Bat kalkula goiorenekin egitea, baina, gauzak hobetu ulerteko batzuetan pentsatzea hobe. 5pi, hemetik hasten bagara 5pi da, pi bat, 2pi, 3pi, 4pi, 5pi, hemen gaude. Eta gehitu behar diogu pi zati bi, dela azkenean zirkunferentziaren laurdena. Ona ikusten duzuenez, 1, 2, 3, 4, 5pi, gehi pi zati bi, hemen gaude. Zein da honen sinua? -1, ez da? Azkenean da proiekzio vertikala, hemen bat izango zen, kasunetan -1. Beraz, 5pi gehi pi biren sinua balio du -1. Biderkatzen badugu 0,2rekin, horrek nahi du, posizioa une horretan izango dela, -0,2 metro jarriko dugu horrela, T berdin bat segundu denean. Hori izango zen, bigarren
ataleko erantzuna. Pentsatu ezagun pizkatxo bat, ea gure egoera fisikoan non dagoen. Amplitudea 0,2 balio badu eta posizioa da minus 0,2, horrek esan nahi du mutur honetan dagoela, bai, mutur negatiboan. Bale, bagoaz C atala egitera. Hirugarren atalan esaten digute, T berdin bat denean berriz ere kalkulatzeko abiadura. Bueno, lehenik eta baina ingo dugu modu automatikoa edo mekanikoa, zelan ingo zen edo zein egoratan, eta gero pentsatu ikusiko dugu emaitza askoz ere errazago lortu algenuela. Jartzen dugu abiaduraren adierazpena. Gogoratu hau lortzen dela posizioaren derivatuarekin, baina beti da berdina, ezta? Sartzen ditugu balioak A 0,2, omega bost pi, balioak omega eta pi zerorenak baita ere, eta T jartzen duen lekuan bat jartzen dugu, beraz heltzen gara adierazpen honetara pi bider kosinu, eta lortzen dugu berriz ere lehen lortu dugun fasea, bai? Horrek esan nahi du, hemetik hasten bagara, bost pi egiterakoan gogoratu zelan eman ditugun birak, eta bukatu dugun hemen behan, ezta? Hemen sinuaren balioa da minus bat, baina kosinuaren balioa, hemen agertzen dena, izango da 0, zergaitik. Lerro honetan, bere proiekzio horizontala 0 delako, ez delako mugitzen ez eskuinera, ez eskerrera dagoelako justo zentroan. Beraz, bere balioa 0 izango da kosinuaren kasuan. Beraz, 0 bider pi, emaitza da 0 metro segunduko. Hori izango da, abiadura T berdin bat segunduan. Hau da modu mekanikoa, horrela beti egin daiteke, bai, adierazpena jarriz eta ordezkatuz balioa. Zein izango zen modu azkarragoa, lehen ikusi dugu T berdin bat segunduan mutur batean dagoela, eta muturretan abiadura beti da 0. Erdian, zentroan da abiadura maksimoa eta muturretan 0. Ba, hori idatziz, imaginatu, jartzen dugu nola T berdin bat segundu denean partikula muturrean egongo den, bere abiadura 0 izango da puntu horretan. Eta hori jartzerekin nahiko izango genuka.